Bueno, florene jarri dun, maigainan jarri ditun ideiez gain, ni pixkat kontestu da zergatik galdera simpleena. Zergatik egiten dugun ikastaro hau bihitzetan, eta zergatik, bueno, azten garen mai inguru honekin. Mai inguru honek, lehen esan duan bezala, bizati ditu, lehenengo honetan egingo dute bakoitzako 20 minutuko azalpen bat, eta bigarrengoan, entzundakoen inguruan, saiatuko gara lantaldeetan biltzen, lantalde txikitan, ideia batzu botatzen, eta gero zalantza batzuei erantzuna ematen. Bueno, gaur ekarritu gona Edu Apodaka, EHUko irakaslea, Alba Garmendia, ja, bueno, EHUn ikerle, baina ja tesi doktorala bukatuta, baina hori, duela ez hainbeste, Mikel Urdangarin baita ere, bueno, orain ez dakiz saltxatan, saltxa askotan, Alba bezala, zaudete gero pote filosofikotan ere, ba, bi ondoko biak egon dira azken ja urteetan kriston eragina eta parte hartzea izan duen bueno, ekitaldi kultural eta filosofikoa egiten, eta pixka torti joko dugu, ez, bigarren atalean. Esan duan bezala, gaurko edo ikastaronen muina da, afektuen inguruko, desiraren inguruko gogoeta hori, ja edonon aurkitu dezakeguna pixka bat fintzea, ez? Afektuek politikan zer, afektuak manipulatzen dizkigute, afektuen kontrola izan dezakegu. Pixka bat nik uste hemen salto bat, baina, bueno, korapillonek nik uste agian haie jarriko dituzte, baina orain arte oso modu dikotomikoan pentsatu dugula, ez? Bai, gizaki alde batetik edo razionala dela eta modu razionalan hartzen ditula erabakiak eta militantziara batzen dela ba ondorio razionalen bidez, edo bestalde oso emozionala garela eta emozio gidatzen gaituztela, ez? Nik uste afektuaren kontzeptuarekin egiten duguna nolabait bi horiek inkorporatzea da, baina, bueno, hor utziko dut. Pixka bat teoria hori oso goian geratzen da, baina gero baldin bagoa, zero eramaten baldin badugu, ba, politika gintzen duen implikaziotara, ba, antropologiara, edo utopiekin duen harremanetara, bueno, pues ikusiko dugu pixka bat nola gaiari heldu hobeki. Eta gaiarekin hasteko, ba, beste gabe Edu Apodakari emango diote lehenik hitza, beste aldean dagoena, espero dut entzuten ari dela, Edu? Bai, bueno, eskerrik asko eta parkatu hor duzuetatik, arazo zintzatu eta zer dut zan. Baina, nik ez dut gara ikusten, zer duztet ikusten, urgun ikusten ari naiz, kasutazin ez dugu bari. Azurret, afektatuko nago, afektu eguruz ikusiko duen, hori
izate zutabiaren guztiek, zutu egiten, baina, bueno, ba, nintzen gara nintzen gara nintzen gara batik egin behar eta batzuak. Baina, horita nintzen zinagoan, gugatzeko, diretak oso, izan gara zan, egitzatu adela, akarrezin dena, biologia, edo bina, zelotan, edo logika, zinditu bezala, Eta hemen, referen,
guztia, zinez horren gara gara bihurtzena, Espinoza zen. Espinoza den norek agertzen da kreatatura, asko dira dinirak, Espinoza den dura, nozokin da dira dutena, edo kaso ere, amaguna artean, eta edo nindotak ere, zikoden, nozokan individual, amaguna dena, eta beste Gracias.
zaitu librea zatea, azkenean, libre izateko duen norabietu edulitatetan, libre mundura, afektatu da, gure gure ondestetatu nahi ez. Ez da mora ere da esan. Erotik da, zaitu izateko mundura nahi, arreman hori, arreman hori, bera, egiten gaituzten, eta egiten dituten arreman, guk nahi ditugun afektuak, zaitzen afektuak, ez dira bedera ez dira sortzen bidea guztiz, eta ez dira sortzen ere arronan sozialen bitartik agintari gara. Eraz, nola dut mundu sozial, ma, linea, bidartu dituzte, afektu linea bizarroa. Ez hori horrean, ez nien hori zarean, zan egut mundu sozial partikulara ditugu, eta arronan partikulara ditugu, eta horretan, duela arronan horretan, afektu linea eta afektu normalen, bera ezdera, eta nahi bat emanazan zegoen pasiona bat sortu bat. Eko libre izango da atasio horretan, eta gutxien ezak, afektu, azta atzai dela izango da atasio horretan, gero gure buruaren, eta menda ere izta eta gure akuntela nazi guztatzen, baina gure buruaren eragin dira zegoen, izateko harinena handitzen, izkibuten, eta hori handitzen diguten afektua. Zorak, handitzen dinan, gure buruaren eta gure izateko afektio. Hori zen nahi hori eta gara nire bat zartan nazan. Hori zen nahi bat zartan nazan, ogoetan, eta, bueno, ezan duzuen ez, usatu behar da, eta gara beren erantzuna, zelan zartu behar da, gara beren erantzuna, emateko, zuzte dut behar behar zartan nazan, zartan nazan, zartan nazan, bai, bai, bueno, bai, hortxe, azken minutu bat bi borobiltzeko. Baina, bakeraren erantzuna nabaldera, ondoan hortan, artikulatzea taude gure gubernetan dut izateko ahalena onintzen duten apetuak dina, ogan esan. Ogan nabaldera, apetuazka febra, gure guduaren da bide izateko ahalena, eskerrik asko, Edu. Eskerrik asko. Hortxe, orduan, ni permititzen baiazu, hartu ditudan oharrekin, bi minututan egingo dute resumen bat, eta jarraituko du Mikelek hitz egiten. Ados, baina bueno, nahiko ondo entzun da.
Eskerrik asko, Edu. Erarte. Eio. Entzunda, bale, ehingo dut orduan, bi minututan pixkat hartu ditu da noharrak. Bai. Lausatitan banatu dut, bueno, ondo dago, eta pena da esongi entzutea, eta parkatu horregatik, azken momentuko gauza bat izan da, ezin izan dugu beste modu batean kudeatu. Nik uste sarrera ona dela ikastarora, bueno, indulako pixka bat, afektuen inguruko eta ba nahiko oinarrizkoa edo, ez? Lausatitan, eta harin-harin. Lehena da, afektuak eta afektuaren tadimenen arteko aurkaritza da jaso duguna, ez? Eta pixkat berak horren kontra egin du, ez? Nolabait, afektuak batetik eta dimena bestetik. Logika edo arrazoimena ezin da izan afektu gabe, ez? Eta hori, bueno, aipatu duen hori ideia abstraktuak kontuan hartzen ditugu, baina gorputza azten dugula maiz, bueno, hori azken aldian gero eta askoz gutxiago. Eta hortik ideia batzuk bota ditu, ez? Ba, arrazoia politikan izatea, bueno, ez da nahikoa, limurtu egin behar da, beldurtu egin behar da, maitasunak eta dezirak kitzikatu behar dira. Eta, bueno, hori lehenengo, bigarren puntuan pixka bat, gaurrengo gizartea hitz egin du, kontsumo gizarteaz, ez? Eta kontsumo gizarteari buruz hitz egiterakoan, ba, nola desirez hitz egin behar dugula, ez? Nola gizarte bezala gaudela hiperaktibatuta eta hiperestimulatuta. Eta horrek ekartzen ditu ondorioak direla, ba, aipatu du liburu bat, nekatuta gaudela. Nekaduraren sindromeaz hitz egin du, nekaduraren gizarteaz. Nola hiperestimulazio horrek eragiten du nekadura orokorra, eta hori horren inguruan idazten ari dela. Filosofian eraipatu du, pentsamenduan, ba, biraketa emozional batean gaudela, eraipatu du berak, ba, Spinoza nola bai lehenengo pentsalari bezala, mazazpigarren mende hasieran, gero ez diot ulertu pentsalari feminista bat, ez dakit harrapatu zuen, Butler bai, Judith Butler eraipatu du, eta Frederick Lordon, Los afectos de la política, baina ez, beste ez dut ulertu, ez dakit. Hori bigarren, hirugarren haitz egin du ere, nola bai neoliberalismo emozional horretaz, ondo dago, segero lotzen da, bai, zuekin eta bai, arratsaldean itzegingo da horren inguruan, itzegindu borondatezko morrontzari buruz, bai, gizu asko itzegiten da, gizarte modernotan, badagoela, nolabait, borondatez, guk, nolabait, sistema politikoei ematen diegun gure morrontza, ez? Bueno, hori ere teorizatu da, baina berak, aipatzen du nola, gizaki bakoitzari suposatzen zaion, hautatzeko borondate libre hori ez dagoela, ez? Almen hori, jartzen baldin bada nola, bai guztiok dugun almen libre hori gizartaren aurretik ezin dela ulertu, ez, prozesu sozialak. Berak aipatu du nola, afektua bueno, baldintzatzen duela nola bait, ez? Ez dagoela borondatezko borrontza hori, ez dago nahimen libre bat, nahiz eta suposatu behar dugun, gure ekintzetan guk ekintza librea edo libreki egiten dugula, baina hori nola baiteren neoliberalismoaren diskurtso bat ere bada, guk libreki hautatzen dugula, gure bizitza nola eraman, hola ez denean. Nolabait, bueno, askatasun neoliberala hori gezur badela. Eta azken ideia. Eta hau nik uste galderak daude, eta gero igual honetaz eraritu daitezke, porque nik uste nahiko komplexua dela, eta ikastaren helburutara datoz pixka bat, eta da, bere galdera izan da, nola egin afektuak libre izateko, ez? Azkena, gu baldimagarak izaki, edo afektatuak etengabe, ez? Afektuak eragiten gaituzte, mugiarazten gaituzte, ez? Zerbait egiten dugu afektatuak gaudenean, normalean. Eta hori gabe ez dugu ezer egiten, hori aipatu du, ideia hutsek ezin dute gure portaerak idatzeko indarrik izan. Eta beraz, mugiarazten gaituzten ideia guztiak, ja, karga afektibo bat daukate, ez? Hori aipatu du. Orduan galdera, nola egiten dugu ideiak afektuz kargatzeko? Hori da, galdera politikoa berak planteatu duena, ez? Nola izan afektiboak, nola izan gure egiak afektiboak? Eta bukatzeko, ia galdera potolago bat utzi du, eta berak planteatu du, nola lortu afektu libreak sortzea. Karo, oza, afektu desberdinak daudere, baina berak planteatzen du, badagola, afektu libreak, edo ez? Ba, afektu libreak sortu behar direla, afektu pasional libreak harreman sozialetan. Eta hori bukatzeko ia da, afektu askatzaiek gure buruaren eragile izateko almena handitzen dutelako ideia bota du. Hoiek bakarri dute almen hori, norbere burua buruaren eragile izatea. Eta beraz hori, afekzioak eta afektua ez da soilik jendeari eragiteko tresna, baizik eta helburu politikoa dira da. Edozein eragilek izan beharreko, ez, helburu politikoa eta afektu horiek ba, erabili, kakotxe artean, ba, edo afektu librak sortzeko, edo egitasmo askatzaileak elikatzeko.
Eta bueno, hor estundu diagotarako, barkatu audioan kalidadagatik ere, eta bueno, jarraitzen dugu ya hemen gaudenok. Mikelekin. Eso me jarri, va. Jarri. No hay chance. Jarri, pues. Ver presentación. Vale. Tanik, zutik. Zutik eingo eta ni eroso sentitzen naiz, aurkezpenak eta itzeko. Vale, bueno, ba, egun ondanoi eta lehenik eta bain eskerrik asko ba, hemen parte hartzeko aukera eskaintzekatik, ba, plaza eta txoko zoragarri bada. Eta bueno, 20 minututan saiatuko naiz nire ba, aurkezpen labur bat eiten, eta bueno, ba, kasu honetan bueno, oso gai potoloa da, Euskal Herri maitea, afektuak eta Euskal Askapen desira gaur egun. Eta bueno, nik dena lantzea ezinezkoa da, jungo pixkanaka ikastalontzea arxeatzen, eta nik kasu honetan landuko dut bereziki auzi bat, eta ba, sujetuak, afektua pentsatzerakoan, ze sujetu motatatik abiatzen geran, eta horren arabera nola pentsatzen ditugun afektuak. Ez da, goizen galditu da, ez? Ikastalontako gai zeharrerroa dela, Euskal Askapen desira nondik eta nora. Eta bueno, bakizue, filosofon lana omen da, pentsamenduaz pentsatze, eta orduan, bueno, nolabain ere ariketa izango da, pauso bat atzera ematea, eta galdetzen astea, nondik eta nora pizten dira desirak, nork pizten ditu, nola pizten ditu, eta azken batean, ba, ondonik aipatzen zuen bezala, gizakiaren ze ulerkeratetik abiatzen gera, afektuak pentsatzerako garaian, eta ideia afektanteak pentsatzerako garaian. Orduan, bueno, jarrietola titulo pomposo xamarra, sujetu afektatuak, afektatu eta afektanteak, eta hain zuzen ere aituko naiz, subjektuen eta afektuen arteko erlazioaz. Nola ulertzen ditugu subjektuak, nola ulertu dira, eta horren arabera, hau da, gizakia nola ulertzen da, eta horren arabera nola ulertu izan du dira, eta nola ulertzen dira afektuak, eta azken batean, nola afektatu behar dira. Hortarako, aurkezpena hiru zatitan banatuko dut, lehenik eta behin, nondik gatoz, edo, bueno, pixkat, egingo dut, modernitatean, hain zuzen ere, gizakia nola ulertu zen, eta horren arabera, afektuak nola ulertu ziren, edo baztertu ziren, bigarrenik horri egindako kritikak, eta horrek maigainan jarri duen subjektuaren krisia planteatuko dut, eta horrek ekartzen digun abia puntu berri bat, nire ditu dio dana subjektutxo prekarioak, eta hirugarrenik subjektutxo prekarioetatik abiatuta nola afektatu behar dugun galderara salto egingo dugu. Beraz, bueno, nor gara gu, zer gara gu, bueno, galdera ohikoa da, eta uste dut gizateriaren historian zehar lerroa izan dela lehen momentutik bertatik, ezta? Hor, 11 erantzun eman dira, eta bueno, hor daukagu Aristotelesen definizio klasikoa, zun politikun, abere razional, bueno, eta era ezberdinetara itzuli izan du bat, ezta? Hiztuna, soziala, zibikoa, eta bar. Kontua da, modernidadean, galdera horri erantzuna emateako garaian, sekulako eraldaketa eintzala. Jada ez da abere bat, ez da animalia bat, jada ez da soziala, jada ez da iztuna, zer da gizakia. Eta hor, nolabait, modernidadean ziurtasun absolutuen bila ez ebiltzala, Descartesek emango du erantzun nahiko famatu eta momentu hortan eraldatzailea. Eta da, nor naiz ni, zer naiz ni, pentsamendu hutsa, pentsatzen duen substantzia bat. Beak esaten dugu, honela, zera jakin duen, ni sustantzia bat nintzela bere zerizana edo natura osoa pentsatzea duena. Hau da, sustantzia bat bere natura pentsatzea duena, pentsatzen duen gauza bat. Honela, ni hau, hau da, arima, berak egin nahuetan naizena, hau da, arima bat naiz, gorputzaz erabat ezberdina. Beraz, hemen ikusi ezakegu, sujetuaren ze definizio egiten dan, eta horren arabera, ja, ze zutarri jartzen diren ondoren beste hainbat eta hainbat auzi pentsatzeko. Alde batetik, dualismo moderno klasikoa, alde batetik arima dago, arrazoiari lotuta, arrazoi hutsari lotuta, eta beste alde batetik, gorputza, pasioi, afektuei lotuta. Eta nizzer naiz, hain zuen ere, gorputzaz erabat ezberdina den sustantzia pentsatzaile. Eta hori egiteaz gain, gainaz hori lotuta, beste bi adierazpen oso esanguratsu egin ziren. Alde batetik, aldarrikatu zen, razionalitate esklusiboa zuela subjektuak, hau da, etzen edozein moduzko sujeto horretik jarri dut subjektua, izkilarriz idatzita eta era universal batetan ulertuta, eta aldarrikatu zen, alde batetik zegoen razionala, argia, beste alde batetik zegoen irrazionala, iluna, etzeon tarteko biderik, etzeon grisik,
Eta horren baitan, gizakia zela nolabait argiaren eta arrazoiaren jaun eta jabe zan sujetu bakarra. Eta gainontzeko guztiak, tartean gainontzeko animalia guztiak, zirela automata mekaniko batzuk, ilunaren gatibu zirena. Eta nola aldarrikatu ezake gizakiak razionalidade esklusiboa, bain zuzen ere bere burua esklusiboki razional gisa deklaratuz. Eta hortarako planteatu zen, hain zuzen ere, arrazoiaren argi hori iluntzen zuten, ba, sentimendu, grin, amets, jolas, mito, afektu eta hori edanak baztertu egin behartzien. Beraz, zertzan sujetua, hain zuzen ere bere burue, arrazoiaren jaun eta jabe aldarrikatu duen hori, arrazoi hutsa. Eta arrazoi hutsa da, nolabait, sentimenduen, grinen, amets, afektu eta bestelakoen kontra ulertutako razionalidade bat. Beraz, hortik abiatuta ze sujetu mota eraiki zen, ezta? Eta, bueno, nik hemen definituet normanako buru jabea. Ikusten duzu, etengabe egin ezela propio izkilarriz idazten, hain zuen ere, azpimarratuz modernidadeko mentalitate hori, ezta? Alde batetik, da sujetu burutsua, horoz gain buru bat dana, korputzaz erabat ezberdina dana, eta gainaz buru hori argia eta burutsua duena. Bigarrenik, buru askia, hau da, izateko bere burua aski duena. Hirugarrenik, presoziala edo deslotua, hau da, bestekin inolako hartu emana izan da aurretik, jada aldez aurretik geratuta dagona, beste inori ezer zor gabe, eta ondorioz bestekiko ondo bereizita dagoena, eta beste izaki guztiekiko gaineraz berezia dena, eta azken batean da sujetu buru jabea. Bere kontzientzia, ondasun, erlazio eta buruaren jaun eta jabea dan sujetu bat. Eta ondoren, bere buruaren jaun eta jabea dan neurrian, razionalki, bere interes propio eta posesiuen arabera, erabakiko du beste nabatuko den, bestekiko bereiziko den, edo zer nolako kontratu sozialak josiko ditu. Hemen daukagu, John Stuart Millen aipu bat, nire ustez oso oso adierazgarri dena. Beak dio, gure independentzia erabatekoa da. Hau da, eduke aipatzen zuen, nahimen aske erabateko hori. Bere buruaren gain, bere gorputz eta gogamenaren gain, gizabanakoa soberanoa. Beraz, bere buruaren jaun eta jabe dan sujetu. Hortik abiatuta, nola pentsatu da jardunbide politikoa, edo nola pentsatu da askapen, edo askatze prozesua, ezta? Kontzientziak argitu jarri dut nik. Bueno, hor, bazegoen, ezta? Alde batetik dago razionalidadea, argia, beste alde batetik dago irrazionalidadea absolutoa, iluna, ez dago tarteko biderik, eta hor, zer egin behar da, bain zuzen ere, ilustratu. Hau da, ilunetik argira ekarri jendea, hau da, masen afektu irrazionalak albo batera utzi, eta arrazoiaren jabetza hori lortu norbanako buru jabeak izan gaitezen. Eta uste dut, ezker razionalista ere, neurri batean, eskema horren jarraitzaile izan duan. Hau da, zer egin behar dugu ezkertiarrok jendea konturatu badin, zein dan bere goera eta iraultzara batu badin. Bai, zuzen ere, kontzientzia faltsu horiek argitu, argira ekarri. Bai, nola zientziaren bitartez? Nork, hain zuzen ere, zientzia horren jaun eta jabea dan abanguardia moduko batek. Uste, hor, sujetu mota hori nahi asko gustatu zaidan lur albizuk eta eraitza ezte gilazek aipatzen zuten ez dakizu, baina jakin behar duzu sujetu mota hori, ez da? Eta, karo, kontua da, ez tirala sekula jakitera heltzen, eta ondorioz zein izaten da gure diagnostikoa, ez dugu asmatu azaltzen. Gure arrazoia eduki badaukagu, eta ez dugu asmatzen transmititzen eta azaltzen razionalki eta kontzientzia horiek argitzen. Kontua da, bombilla formako sujetu hori hankaz gora jarri dala, eta hainbat kritika egin zaizkiola, ba hainbat ere mutatik, ezta? Alde batetik, biztarazi da, sujetu eredu hori zapaltzaia dala, hain zuten ere, zein da arrazoiaren, izkilarri zidatzeko arrazoi horren jaunda jabea dana, bain zuten ere, hizkuntza hegemonikoan ardazutako gizon, ziz, zuri, etero, burgez, aniztasun funtzionari gabea. Eta zeintzu dira aldiz dualismo horretan gorputz eta afektu hutsa direnak? Bain zuzen ere, sujetu murritz horretatik kanpo bestetutako beste guztiak. Barbar hitz egiten duten euskaldun barbaroak, pasioen gatibu diren emakume arriskutsuak, erdi piztiak diren sujetu arrazializatuak eta abar. Eta gaineraz, bueno, zapaltzaile izateaz gain, frogatu da sujetu mota hori eta arrazoi mota hori falazia hutsa dela. Eta ez dela berak uste zuen bezain razionala. Eta pixkanaka, arrazoi garbi hori junda pixkanaka zikintzen. Marxek planteatuko du produzio materialen menpe dagoela,
Schopenhauerrek naimen irrazionalaren zerbitzura dagola azalaraziko du, Freudek aldarrikatuko du sub eta inkontziente ezberdinen mugiarazten dutela, Darwinek planteatuko du animaliaren historia evolutiboaren ordaina dela, Simone de Beauvoirrek eta beste hainbatek planteatute sujetu hori, buru hori, korputz batean sostengatzen dala, eta azken batean, eta nahi asko gustatzen zait, Amaia Perez de Orozkoren definizioa, azken batean, frogatu dana da, bombilla formako sujetu hori, sujetu argitxu eta burutxu hori, ba sujetu txampiñoi badela. Buru sobredimentsionatu badaukana, ez dana, berak uste duena bezain argitxu, eta gaineraz ezkutatzen duena, buru hori sostengatzen duen zuztarra, eta zuztar hori elikatzen, zaintzen eta sostengatzen duten erlazio, prozesu eta sujetu ezberdinak. Beraz, horren aurrean, biztanda ez dago sujetu molde horrekin jarraitzerik, nola pentsatu ditzazkegu sujetuak eta afektuak. Eta horren aurrean nik planteatu dut, bueno, eta hor, hainbat ere mutatik, eta bereziki azpimarratuko nuke, bai feminismotik, bai ekologismotik, bestelako sujetu bat marraztu da. Ni deitu diot, subjektutxo prekarioak, eta zer da azken batean subjektutxo prekario bat, subjektua horren aurrean? Ba, azken batean, bueno, alde batetik, ez da buru askia, ez du bere burua aski, ez da presozial, ez da alde zaurretik emanda, baizik, eta sujetu ez da jaiotzen, egin egiten da, egin egiten gaituzte, eta ondorioz, komunean egina da, bestekin eta bestei eskerrak. Bestekin eta bestei eskerrak egiten da hortan, ez da sujetu monolitiko bat ere, bata dena, baizik, eta sujetu anizkoitza da, zatikatua da, bere baitatik bertatik hasita, bestea beste ardatz ezberdinek eta anitze zeharkatzen dutena. Ez da osoa, ez da berezitua, baizik eta iragazkorra da, besteekin eta bestei eskerrak egiten garen neurrian, bestek zeharkatu egiten gaituzte, eta horrek zaurgarri bihurtzen gaitu. Hau da, besteen afekzio eta efektuen menpe gaude. Eta azken batean, ez da sujetu garden bat, koherentea dena ere, baizik eta besteek etengabe zeharkatzen gaituzten neurrian, ez gera sekula nor bera izateko gai, eta etengabe nolabait gure burua nor geran, definitu eta itxi ezin da gabiltza. Ez da gure buruarekiko partzialki arrotzak izan. Beraz, zer da, ze sujetu molde daukagu? Bueno, ba, subjektuaren aurrean, subjektutxo osatu gabeak, zaurgarriak, eta hemen ikusi dezakezuen bezala, eta hau da, bueno, Haraway-ek planteatzen duen irudi iradokitzaioitako bat, bueno, ba, alkarrekiko sokajoku horretan, alkar egiten degunak, alkar afektatzen degunak, eta afektatze horretan, afektanteak ere bagarena. Beraz, ja ez daukagu bestekiko bereizitako sujetu bat, inolako afektuetatik salgu dagoena, baizik eta sujetu afektatu eta afektante bat, soka joku horretan, elkar egite horretan, alkar kutsatzen, egiten eta interpelatzen duena. Beraz, zer da subjektutxo prekari hori? Bueno, ba, azken batean da, ez izate bat. Eta hemen asko gustatzen zait, Josia Zurmendiren aipu hau, jada ez, edo oraindik ez, beti egiteko dagoen sujetu bat. Sekula egitera eta osatera heltzen ez dan sujetu bat, ezta? Berak esaten du, askatasunak esan nahi du, gizakia ez dena gehiago dela, dena baino. Hau da, gehiago dela proiektu bat, asmoak, eta identitatea osatzen duen iragan bat, memoria. Gure oraina, iraganez eta etorkizunez egoten da betea. Gizakia ez denak egiten du den hori. Edo jada ez, edo oraindik ez. Beraz, subjektutxo prekario bezala alkar afektatuz, alkar eginez, gera edo jada ez, edo oraindik ez, beti nolabait egiten, alkar egiten ari gean subjektutxoak, osatu gabeak garenak, eta behak zendo bezala, jada ez garenaren, eta oraindik ez garenaren batuketatxo bat garenak azken buruan. Ez izate horre badauka beste dimentsio bat ere, eta da izan ere, jada ez garen eta oraindik ez garen arteko iragate horretan, ez izate horretan, bestela izateko eta egiteko aukera dugu. Beraz, ez gera, nahimen aske bat inolako loturari gabea, baina da izuten ere, afekzio hoiei esker daukagu gaitasuna gure buruak eta alkar eta norbera bestela egin eta izateko. Beraz, eta ia azkeneko atalean murgilduz, honek ze implikazio politiko dauzka. Eta honen argita nola pentsatu ditzazkegu afekzio politikoak, kasu honetan, ezta? Nik bi implikazio politiko nagusi nabarmenduko nituzke.
Alde batetik, esan dugu subjektu edo identitate osatu gabe bat gehala, jada ez edo oraindik ez, nolabait iragate horretan gaudenak, ezta? Eta horrek uste dut, lehenik eta bai, azpimarratzen digula kontu bat, edo maigaineratzen digula kontu bat, eta da, identifikazioen beharra. Hau da, identitaterik, identitate osatu bat ez degunez, ezinbestekoak ditugu identifikazioak. Hau da, jada zer ez garen eta oraindik zer ez garen iradokiko diguten erreferentzia, marko, identifikazio objektu ezberdinak. Nietzschek esaten zuen, nahiago dugu identitateren bat izan, identitaterik eza, baina. Hau da, identitaterik eza denez abia puntua ezinbestean identifikazio marko erreferentziak behar ditugu. Josek esaten du, ez dira esentzia bat, aldagarria dira noski, baina esentzialak dira, hoien bitartez munduratzen garelako. Eta badago beste implikazio politiko bat afektuekin guztiz lotuta. Esan dugu sujetu zaurgarriak gaudela, garela. Hau da, besteen afekzio eta efektuen menpekoak garela. Eta ondorioz, jada politika ezingo da ulertu sujetu erabat osatu eta buru jabeen arteko negoziak eta razional bat bezala, zero baturakoa edo deliberazio razional huts bezala. Politika ulertzeko eran ere uste dut honek aldaketa bat ekartzen duela. Eta hor zentzu hortan, eta eduk ja ipatu du niri askoztan zait, Frederick Lordonen definizioa. Politika ars afektandi bezala. Hau da, besteen afekzio eta efektuen menpeko garan neurrian, politika afektuak sortu eta efektuak eragiteko arte bezala. Edo bestela esan da, afektu jakinak eraginez, efektu jakinak sortzeko arte bezala. Horri lotuta pare bat argipen. Honek zer esan nahi du, oso ohikoa izan nahi delako olako erantzuna. Eta honek zer esan nahi du, nolabaiteko sentimentalismo inmaterial eta irrazional batetara jo behar degula? Ez, inondik inora ere ez. Kontua da, ez daukagula zertan dikotomia horiekin pentsatzen jarraitu. Ez daukagula zertan dikotomia horien baitan bata edo bestea hobetsi. Askotan planteatu da, ez? Afektuak edo arrazoia. Orduan zer, arrazoia galgo batera utzi behar ditugu eta emozioen bitartez populismo merke bat egin behar dugu eta nolabait jendearen emozioak gutxi asko manipulatu behar ditugu? Ez. Kontua da, ideia afektanteak sortzea, ideiak eta arrazoiak ahaldundu eta sentsibilizatzea besteak beste irudi ezberdinekin lotu. Edo beste klasiko bat, beraz, kontua zer da, nolabait, inolako sustrain materialik ez duen politika sentimentalista bat egitea, ez, inundik inora ere, ez, hau da, afektu ez, eta identifikazio ez ari garenean, kontu oso materialez ari garen. Azteko ez dalako, nolabait, gure buruetan dagoen, berriz, buruetan dagoen, ideia abstrakto multzo bat, baizik eta da, sentitzeko, epaitzeko, pentsatzeko, munduratzeko, eta azken batean bizitzeko era oso gorpuztu eta aragiztatu bat. Eta gaineraz, bizitzeko era gorpuztu eta aragiztatu horiek oso era material, egiturazko eta instituzionalean birsortzen dira. Emilio Santiago Muñori galdetu zitzaion, udako ikastaroan, jendeak zergatik bozkatzen du eskuina baldin eta bere egunerokoa oso prekarioa baldin bada. Eta bere erantzuna izan zen, bain zuzen ere bere eguneroko prekario horretan, balio eskuineko balio neoliberalen arabera baleiatu behar duelako. Edo gaur egun zehati planteatzen da ezkidetza programak ez direla nahikoa. Hain zuzen ere, ezkidetza saioetako bi ordu hoiez salbu normaltasunez norma heteropatriarkalen arabera birsortzen eta egiten garelako. Beraz, afektuak era oso materialean korpuzten eta birsortzen dira. Beraz, hortik abiatuta, eta ja pixkate borobiltzen juteko, galdera da nola afektatu. Ja da, afektua kasu enten ja aditz bezala ulertuta. Nola afektatu dezakegu? Nola afektatu, ezta? Eta ni saietuko naiz, lehenik eta behar azpimarratu behar da, ez dago la aparteko bermerik. Hau da, afektu ez ari garen, usted kontutan egizan behar degula, ez da la alde bakarreko prozesu bat nun afektuetatik salgu dagoen sujetu berriz, razional batek goitik bera aztertuko dituen errixearen afektuak eta taktiko estrategikoki planteatuko duen hemendi joko dugu edo bestela joko dugu. Hau da, afektatuak garen neurrian gara afektatzeko gai. Eta afektatzen degunean guk geu ere afektatua gara. Beraz, elkar afektatze eta egite horretan ulertu behar da afektatze politikoa bera ere. Alare horrek ez du esan nahi, nolabaiteko espontanismo batetan ere erori behar degunik. Hau da, usteet, badauzkagula zenbait pista, zenbait argibide, sujetu eredu hori, bestelako hori, eintzat hartzen mani badegu, baliagarriak izan dakizkigukenak. Eta nik hiru aipatuko ditut. Alde batetik, sujetua egun, ez balin bada soilik egun dena baizik eta jada ez, eta oraindik ez dena gozatzen balin badu gure orain hori, sujetua interpelatzerakoan, ezingo dugu soilik interpelatu egun den
horretatik. Hau da, jada ez, edo oraindik ez garen hori ere, nolabait interpelatu beharko dugu. Askotan esaten dugu, ezta, minak politizatu behar ditugu, jendearen mina politizatu behar ditugu, eta guztiz ados nago, minak ez ez desirak ere politizatu eta disputatu behar ditugu. Dimentsio aspirazional hori. Bigarrenik, hori kontutan eukita, deseraikuntza, salaketa, argipena ere ez da nahikoa. Hau da, ez da nahikoa, nolabait, deseraikitzea soilik kontuan izan behar dugu, esentziala dela, horren arabera munduratzen garela, edo ez da nahikoa argipen ariketa bat ere egitea, haizu, baina zu langilea zara, ez da konturatu, baina zu langilea zara, ezinbestekoa da, horrez gain, identifikazio alternatiboak ere eskaintzea. Eta hirugarrenik, identifikazio alternatiboak eskaintzerakoan, ezinezkoa da ordezkapen erabateko bat ere. Hau da, nik leno identifikazio hau nuen, eta guain bestelako identifikazio guztiz bestelako bat egingoet. Lehenik eta behin, identifikazio horiek ez direlako bloke monolitiko batzuk gaur kendu eta bestela zure nahimen, aurretiko nahimen razional baten arabera gaur hobetsi eta bihar ezetsi ditzazkeo zuenak. Esan dugu esentzialak direla. Eta zentzu hortan, hain zuzen ere uste dut, eten eta arrakala horietan bilatu beharko direla bestelako identifikazio batzuetarako ernamuinak. Hain zuzen ere, kontua ez da, desereikuntza hutsa, baizik eta gehiago nik irudikatzen dut, berartikulazio bat, nun jada gugan presente dauden zenbait osagai, bueno, desplazatuko ditugun eta bestelako identifikazioetarako nolabait baliatuko ditugun. Hor asko gustatzen zait, Gramsciren kontzeptu bat, zentzu honeko nukleoak. Zeintzu dira zentzu honeko nukleoak? Bueno, baina da, zentzu komunean presente dauden osagaiak, gaur-gaurko sistemak berak irentsita edo integratuta dauzkanak, baino baliatu ditzazkegunak bestelako borondate kolektibo bat josteko. Eta beraz, ja bukatzeko hiru galderarekin bukatukoet. Beraz, nola afektatu hortan, zer ez gara oraindik, uste, bueno, galderak gero lantaltan lantzeko, zer ez gara oraindik, zer izan egin duke, zeintzu dira zentzu honeko nukleoiek, edo zeintzuk izan daitezke, jada zer ez gara, jada ez horretatik interpelatzeak derrigor izan behar du iraganaren idealizazioa nostalgiko bat, ze potentzial izan dezake horrek, nola bilakatu etorkizunerako nostalgia, eta azkenik, Euskal Herri maitea berrasamatuko balin badugu, nola sortuko ditugu afektu komunak? Hau da, elkar afektatzen eta egiten dugun horretan, ez aldegu bide batez elkar interpelatzen eta elkar konpromisoan jartzen, eta horrek ez aldu aukera bat ematen, nolabait, bueno, alkarren arteko afekzio horiek bestela josteko. Bueno, ba, galdera horiek bukatukoen, sentitzen dut ustez, garrasi sentitzen dutela, sentitzen dut, eta eskerrik asko. Andonik gomendio, bueno, proposamena egin zidanean udaikastarora etortzeko esan zidan, ba, afektu ez, esirez udaikastara bat antolatzen zebiltzala, eta nahi zutela ba, utopien eta distopien garrantziaz, afektuan mobilizatzeko horiek zuten garrantziaz ikastara bat egin, ez? Eta momentuan pentsatu nuen, ba oso interesgarria, baina oso interesgarria entzuteko, baina ona etortzeko izlari bezala hemen gauza kontatzera, ba, klaro. Esan izun baiet, hemen inork ez gaituela entzuten, ez nintzelako sartu ez esatera oraingo hontan, ze baiet esan ondoren etorri zailana utopiatik ikasitako horiek eskatea ikastaro honetara lurreratzea edo, eta ia esan, sentsazio gehiago daukat lagun artean kontatzeko gauzak ditu dela, eta ez dela inbeste akademiatik edo utopien ikasketa horietatik ikasitakoa, baina behin hemen gauden ezkero ba, kontatuko dizkizuet. Eta saiatuko naiz denboran asko ez luzatzen, pixkate deskantxurako tartean luzatuko dugu, saiatuko naiz, ea ordu ordenean sartzen dudan. Iruzpalau puntu ditute komentatzeko, esaten hasiko naiz desira utopikoak zeleku duen utopiei buruzko ikerketetan, eta behin hori argituta, desira utopikoaren izaera kolektiboaz edo arituko naiz bigarren puntuan. Erakutsi asmoz,
desira utopikoa ez dela individuaren desira pertsonal hutsa eta eraikia dela eta eragiten diola kolektibitate bati edo gizarte bati. Eta hori esaten dut gehiago gine pixka bat, handonik egin zidan gonbidapenari, galdetzen zidan lako zer garratzi izan uten dezaketen utopiek desira mobilizatzeko eta bar, ba, bigarren puntu horrekin erakutsi nahi dudana da, utopia ez dela zerbait mugandik kanpo dagoena eta mobilizatu edo paralizatu gaitzake, no? Hore horretan, elkar eragin konstantean dagoen zerbait bezala onartzen dudalako gehiago, gizarteak eragiten du gure desira utopiko horietan eta gure desire gizartean ere bai. Eta hori ezagutu dut bigarren puntu horretan. Eta gero ja jarraian, hirugarren puntuan, aipatu baino ez dut egingo, irudikatzen ditugun utopia horiek irudikatzeko eta haiek kritikoki irakurtzeko daukagun behar. Eta laugarren puntua ja, zuek erantzuteko da, Mikelek egin duen bezala bukaeran galdera bat planteatzen du, ba, ondorengo, deskantzoaren ondorengo saioan nahi baduzue edo nahi badugu erabili dezakegu. Beraz, esan berri dudan, ez akademian badira utopiak hainbat disiplinetatik ikertzen dituzten taldea, eta badira markada batzuk jara utopiaren esparrua hiru adarretan edo bereizten dutela. Alde batetik dago, diagnostikoan ikusten duzen bezala, literatura utopikoa, eta guretzat segurunik ezagunena izango den esparrua edo adarra izango da. Eta hemen daude eleberri utopikoak eta distopikoak, eta horren gaineko kritikak, eta horren gaineko irakurketak, eta ikerketak, eta horren guztiak. Adibideak errezatarriko zezkion gugura petxatzen dut, hor daude Moro Kuzlei Bradbury ez, irukote oso ezaguna, hor dago Ursula Le Guin zientzia fikziotik, hor dago Katixa Agirreren azken eleberria ere, zaku honetan sartu genezakena, Archipielagoa fikzio literaria podcasta ezagutzen baduzu ere hemen legoke, ba, bueno, adibide asko ditugu hemen. Gero egongo litzateke bigarren adar bezala edo, teoria kritikoaren hori, eta behar bada ulertzeko zailago egiten zaiguna da, baina askotan aipatzen den adibide bat hemen izaten da adibidez Platonen Errepublika, eta horrekin behar bada erresago ulertzen dugu zer eta zari garen teoria politikoa zari garenean. Izaten dira normalean filosofia politikotik datozen hausnarketak, eta gizarte hobe baten antolaketari buruz aritzen dira, ez? Oso modu orokorrean esan da, eh? Batzuk izaten dira egikaritzeko pretentsioa duten saiakerak edo teoria politikoa, hau da, irudikatutako hori errealitatera ekartzeko asmoa dutenak, eta beste batzuk ez. Gurean azken aldian, badirudi Julio Goikoetxearen proposamenak badabiltzala hemendik, eta ezagutzen baduzu, jakin aldizkaritzeko 251. aldean egiten du olako saiakeratxo bat, artikulu askoz zabalagoa eta luzeagoa da, baina bukaera aldean joku utopiko bat edo proposatzen du. Eta bertan esaten du, bi arau aipatzen ditu, utopia horretan edo egongo liratekenak, eta alde batetik legoke harreman sexualak dituztenak ezin direla elkarrekin bizi, eta bestetik umeak elkarrekin dituztenak ere ezin direla elkarrekin bizi. Eta hortik abiatuz egiten du zaintzaren eta identitate berrien inguruko hausnarketa baten proposamena. Gero, aipatu bat egingo dut berriro ni, baina oraingoz horruzten dut Goikoetxearen proposamena. Eta gero, azkenik legoke, utopiaren esparru zabal honen baitan, desira utopikoaren adarra, eta gaur pixkat hirugarren adar honetan zentratuko naiz. Desira utopiko hori definitzen da giza pultsio bat bezala. Desira utopikoa baliz bezala gizakiaren ezaugarri bat, eta nolabait utopiarantz bultzatzen gaituen edo pultsio behar indar barruko zera bat baliz bezala, ez? Eta horrek izan ditzake askotariko adierazpideak, bai literaturan, bai teoria politikoan, bai bestelakoan, baina gizatasun hori bezala definitzen da. Diapositiban agertzen den estrofatxo hori, Ernst Bloch filosofoari hartutako aipu bat da, eta oso pare bat minututan edo, baina azalduko dizuet pixka bat bere pentsamendua zer den. Eta ez garen bidean galtzen badakit Bloch pixka bat korapilatxoa izan daitekela, ordan bi minutu hauetan jarri burua filosofo, ez? Kontzeptu horietan murgiltzeko moduan. Orduan, Blochek esaten du, berak dioena da, gizakiak hasiera-hasieratik baduela falta bat, edo huts bat. Hasieratik gurekin daramagun ezinegonak, garamatzala, falta zaigun horren bilaketara. Eta Blochek horri gosea deitu zion, kontzeptu filosofiko bezala. Gosea esan sentitzeak asetzen nahi bat dakarrelako berarekin, ez daukagun premiazko behar bat da, eta baztertu ezin daitekeena. Hor agertzen da lehenengoz Blochen filosofian oso garrantzitsua den kontzeptu bat, oraindik ez den zerbaiten nahia. Piskat, oroitarazten duena justu Azurmendiren aipu hori ere. Oraindik ez den zerbaiten nahia, beraz. Zerbaiten ezak, utxune hori bete nahi izatera eta bete behar izatera darama gizakia, ezagutzen duen munduarekin konforme ez eta hobe baten bilaketara bultzatzen du. Oraindik ez den horretara. Ba, sentipen hori, ezin egon edo goze hori, diapositibako estrofa horrek erakusten zuela zioen Blochek behintzat, eta honela dio, ez duzu entzuten hortzimuga guztian zehar garraxi egiten duen ahots ikaragarria, normalean isiltasun deitzen zaion hori,
ba hori da ezintasun edo eraman ezin edo eznaikotasun bat eta nolabait desira utopikoak eramaten du gizakia ustasun hori betetzera edo zentzu bat ematera eznaikotasun sentipen horri, ez? Kontua da hasiera batean ezinegon hori edo goze hori norbanakoak sentitzen duela, baina Gomez Erasek azaltzen duen moduan falta den horrekiko utxuneak badaramala gizakia gizartea bera eraldatzera ere. Ze, orain arte esan dudanarekin badirudi blogek ezintasuna eta transzendentzia individual bezala aurkezten duela, norbanakoak sentitzen duela esnaikotasun hori. Baina blog marxista zen eta kapitalismoaren aurkako borrokan ere sinesten zuen, eta diapositibako Gomez Erasen aipuak esaten duen bezala, gizakiak ezintasun hori sentitzen duenean, oraindik ezten, baina izatea desiratzen duen horren aldeko borrokara eramaten duela esaten du. Ez ezinbestean bere naturakala determinatzen duelako, baina bai joera baten gixara edo. Beste hitz batzuetan esan da beraz, hasierako utxune individual hori sozial bihurtzen da, falta duen horrekiko ezintasunak bultzatzen duelako gizakia gizartea jardun irautzailera edo gizartea eraldatu nahi izatera. Beraz, diapositibako izenburuak esaten duen bezala, desira utopikoa ez da apeta pertsonal soil bat, eta gizartea eta gizartea hobetzea bera ere barne biltzen ditu, blogen filosofian behintzat. Eta honaino filosofiaren modua, hemendik aurrera errexago. Desira utopikoa individuala soilik ez dela erakusten duen beste ezaugarri bat da, honen izaera eraikia. Alegia, kontrakorik esan ezean, pentsatu dezakegu, zerbait individuala dela desira, ez? Desira utopikoa ere, nire desiretatik irudikatzen dut nik utopia bat, eta pentsatu dezakegu bera zurea zuena beste bat izan daitekeela, autore bat dauka eleberri utopiko batek, eta horrela jarraituz, ez da? Baina ez da enxinplea, esan bezala desira eraikia delako. Horren adibide bat da, azken aldian askotxotan aipatzen ari naizen ideia bat, etorkizun apokaliptikoaren eta distopikoaren iruditeria, ez? Plataforma digitaletan munduaren amaiera 11 modutan irudikatzen dituzten fikzio distopikoak eta apokaliptikoak ditugu eta ekoantsietatea sufritzen duen gizartean bizi gara. Etorkizunak dakarrenari beldur izan ez? Ez dut iradoki nahi larritasunari, egoeraren larritasunari ezikusiarena egin behar diogunik, baina errealitate horren jakitun izanik ere gure desirak eta gure etorkizuneko proiektzioak izan daitezke, ekintzaileagoak, baikorragoak, indartsuagoak edo itxialdiak eta honen resakak ekarri diguna bezala egin ditzakegu proiektzio ilunagoak, apokaliptikoagoak, pasiboagoak, ezta? Horrekin esan nahi dudana da norberaren autonomia eta desira individuala gora behera eragiten duela hor gure inguruak eta inguruak ere eraikitzen gaituela maila batean eta gure etorkizuneko proiektzioak eta horrek baldintzatzen duela ere gure desira. Izan genitzaken etorkizuneko proiektzio baikorragoak, baina zoritxarrez gutxiengoa ditugu horiek. Laila Martinezek ere alako zerbait esaten du, oso ezagun egin den liburu horretan, Utopia no es una isla, eta esaten du, etorkizuna irudikatzeko modua asko baldintzatzen dutela kontsumitzen ditugun kultura produktuek. Eta aipatzen du ere, utopiari buruz ematen dituen tailerretan eta hitzaldietan eta bertaratzen direnei eskatzen diela irudikatzeko etorkizuna. Eta oraindik inork ez omen dio irudikapen horietan, inork ez omen dio patriarkatuaren edo kapitalismoaren amaierari kontatu. Eta inork ez diola esaten adibidez, 50 urteren buruan adibidez, produkzio bidea kolektiboak izango direnik, edo enpresa handiak espropiatuko direnik, edo ez da lan orduak murriztuko direnik ere. Ez etorkizuneko proiektzioak askoz ilunagoak egiten dituzte halako saioetan. Beraz, etorkizuna irudikatzen jartzen garenean, burura etortzen zaigun horretan eragina dute, inguratzen gaituzten iruditeriak eta kulturak eta erreferentziak eta hoiek guztiek, eta ariketa individuala dirudien arren, desira utopikoa pertsonala soilik ez dela erakusten duen adibide bat da hori. Eta hori erakusteko ekarri dudan beste ezaugarri bada naziotasuna edo esan diodan hori. Ze batzuetan oharkabean pasatzen zaigu, baina utopiak ere badarama nazioaren kontzepzio bat, derrigorrean eramaten duena kolektiboa edo gizartea kontuan hartzera. Eta ez dakit oso ondo zeitz erabili esan dut kolektiboa edo gizartea, baina esan daiteke nazio, naziotasun ere, ez zentzu nazionalista ertxian derrigorrez, baina bai komunitatea egiten duen erreferentzia konpartituen zentzuan, edo komunitate hori zer den irudikatzen duen horretan, gizarte bat edo nazio bat nolakoa den eta nolakoa izango den irudikatzen duen zentzu horretan. Utopia buruzko ikerketetatik esaten dena da utopia guztiak partikularrak direla eta ez dagoela utopia unibertsalik. Eta hori adibide batekin behar bada hobeto ulertuko da. Tomas Mororen utopia, ezagutuko duzue pentsatzen dut entzun da behintzat, ba utopia moderno bat da, utopia modernoa razionaltzat hartua izan da, nazionalismo aldetik
neutral gixan, eta gero etorri ziren utopia literarioen eredu ere hartu izan da, ez ba, utopia unibertsal bat, edo zentzu arrazional abstraktuan, ba, neutrala edo izan daiteken bat. Kontua da, utopia hori konkretua dela eta partikularra dela, eta nazio-estatu ingelesari erantzuten ziola esan zuela Philip Wegener ikertzaileak adibidez. Nazio-estatuak sortu aurretik hoiek irudikatzen eta errealitatera ekartzen lagundu zuela dio. Beste adibide tonto batekin ulertzeko, utopia uartea bera adibidez, historioan kontatzen da, utopos erregeak fizikoki bereizi zuela gainerako lurraldeetatik, itsasoa jarri ziolako. Eta itsasoa jartze horretan, nazio-estatuen muga bezala ez, beste muga fisiko bat jarri zion, eta modu horretan ohitura eta identitate bereizi bat sortu zen utopiarren artean, uarteko biztanleen artean, handik kanpoko lurretatik desberdina zena. Eta horrela, identitate nazional bat eman zien bertako hiritarrei. Ba, halako adibideak kontatzen ditu Wegenerrek bere ikerketan. Horrek esan nahi duena da, utopia konkretu batean irudikatzen den gizartea, nazio-estatu gisa irudikatzen dela, esplizituki eta kontzienteki ala izan edo ez. Ez utopia guzti-guztietan, baina utopia moderno gehienetan bai, eta gerora etorri diren askotan ere bai. Eta gizarte hori irudikatzean, askotan esan bezala inkontzienteki nazio-estatu baten gizarte hori irudikatzean, irudikatzen da eta eraikitzen da identitate nazional bat ere. Eta erakunde partekatu batzuk, kultura bat, izateko modu batzuk, eta beraz, pertsona bakar batek irudika badezake ere utopia hori, imagina dezagun Tomas Moro utopia hori idazten, bera bakarrik, hala ere, irudikatzen duen gizarte desiragarri edo ez desiragarri hori ez du utxetik eraikitzen. Moro inguratzen zuen, ezagutzen zuen, bizi zuen komunitate horrek ere egiten du utopia hiria, eta alderantziz. Morok deskribatutako utopia hiri horrek ere egin zuen nazio estatu ingelesa, hori da Wegenerren tesi nagusia. Eta hori azaltzeko ezin hobeto etorri zait duela lau egun eskas Lorea Agirrek Berria Egunkariak zioen beste hau ere. Esaten zuen, gutxi gora bera, sozialki existituko bagara behar dugula egunkaria, Berria Egunkaria zari zen, behar dugula geure buruaz hitz egingo duen diskurtso bat. Eta honela dio, ez dago sozialki existituko den kulturarik bere burua ikusia izateko eta zabaltzeko sistemarik ez badu. Hau da, ez pasaio kultura hori komunikatzen komunitate bati. Ez da existitzen ez kultura hori, ez komunitate hori. Hori da herri txiki eta txikiagotuen arrisku behinena. Eta aurrera xeago jarraitzen du esanez, ariketa horrek baduela desio eta imaginazio ariketatik asko. Ez den Euskal Herri bat imaginatzen eta gauzatzen duela. Eta hori da injustu Wegenerrek Tomas Moronen utopiaz esaten zuena ere, imaginatu eta gauzatu egiten duela kasu hartan nazio estatu ingelesa. Eta kontua da noski, nolako Euskal Herriak irudikatzen ditugun eta zer gauzarazten dugun horrekin. Eta zer gertatzen den gatazkan edo kontraesanean dauden Euskal Herriak irudikatzen baditugu, edo ez desiragarriak direnean bestek irudikatzen dituzten Euskal Herri horiek. Eta azken ideia horrekin lotuta daia bukatzen joateko, desira utopikoaren kontzeptura bueltatuko naiz momentu txo batean. Evidentea den ideia bat aipatzeko, baina ala ere esateko dena, ez? Desira utopikoa ez da zerbait hutsa, nahi abstraktu bat edo desira orokor bat eta definitu gabe bat. Desira utopikoa kontzeptu gisa azaldu dezakegu horrela, baina adibide konkretuetara ekartzean hartzen du zentzua eta horre egiten da interesgarri gainera. Eta gauza da konkretura ekartzen dugunean eta lurreratze horretan gatazka sartzen dela jokoan. Uda ikastaroaren izenburua gogora ekarriz, Euskal Herri maitea irudikatzen jartzen bagara, irudikatuko ditugu ziurrenik Euskal Herri maiteak pluralean. Eta irudikatzen ditugun utopia horiek guztiak ez dira konpatibleak izango elkarren artean ziurrenik. Albizuk eta Saez de Gilasek belaunaldien arteko aldea aipatzen dute adibidez, gero ere hitz egingo dute pentsatzen dut gehiago horretaz. Esan ez, iruditeria desberdinak ditugula belaunaldi batzuk eta besteek. Eta belaunaldi ez bezain beste hitz egin dezakegu ideologiez edo generoez edo filiez eta fobiez eta nahi dituzuen gauza guztiak sartu horrez, baina auzia hor dago. Euskal Herri maite horiek irudikatzea, utopiak irudikatzea ez, eta elkarrezketan jartzea, irudikatzen ditugun Euskal Herri maite horiek guztiak, eta horien desiragarritasunari eta ez desiragarritasunari buruz hitz egitea, kritikoki irakurtzea, ikustea zer esaten diguten, baina elkarrezketa horretara irekiak egonez eta zintzotasunez. Lehen hasiera ziren aipatu dut, bat daudela hiru adar utopiaren zera honetan, eta bat teoria politikoarena dela, eta hor Jule Goikoetxearen adibidea aipatzen duen. Ba, Goikoetxearen proposamen horren berri zabaldu zenean Twitterren, zirenak eta bi entzun zituen alakoak proposatzeagatik. Eta hor, gero Katixa Agirreren horren arira argitaratutako artikuluan dioen bezala, zerbait berria, hitz berriekin proposatzen duenari, egurra ematen zaio, ez? Ba,
ez naiz askoz gehiago luzatuko hemen, esango dudana da bakarrik, permititu egin behar dugula ariketa utopikoa, bai norberari, baina bai besteei ere, eta ikasi behar dugula pixka bat kritika utopiko hori egiten. Eta noski denak ere ez du balio. Helburua ez da utopia partikular guztien batura ere bere horretan. Gutxiengo partekatu batzuk edo eskatzen ditu, ez bagara sartuko behintzat individualismo neoliberalaren produktu bat gehiago bihurtzen. Utopia ez da urbanizazio bat, norbere desira individualak asebeteko diren etxe partikular eta pribatuen batura bat ordaindu dezakenarentzat irekia dagoena. Utopia horrek niri behintzat ez dit balio. Gutxiengo partekatu batzuk eskatzen dituela esan dut, ezakit hori den feminismoa, den naziotasuna, den sozialismoa edo dena delako hori, eta sentsazioa daukat eta ez dakit partekatua ote den, gero eta ezinezkoago dirudiela minimo konpartitu horiek izatea. Ta nor bere txokoan eta txokotik ari dela herrigintzan, dela feminismotik, dela bertsolaritzatik, dela sozialismotik edo dena delakotik, eta sortzen zaidan galdera da posible ote zaigun hortik iruditeria utopiko bateratu bat sortzea. Baina horiek dira nire zalantzak eta pentsatzen dut nik bezain beste izango zuela zuek hor zer esatekoa, beraz, onaino nik esateko ditudanak eta ideia honekin uzten zaituztet hori delako pixka bat gero ondorengo tertuliarako nahi baduzue ekarri dudana, ez orain aipatutako hau bera eta Azurmendi oso modu simplean parafraseatuz ekarri dudan galdera. Lotura gehiago landu nahi nuen, baina denborarik ez. Galdera da orduan. Imaginatu ezagun irudikatu dugula, ez norbere Euskal Herri maite hori, eta galdera da, Euskal Herri maite hori galduta ez gara Euskal Herririk gabe geldituko. Beste Euskal Herri bat geure ganatuko dugu. Zergatik Euskal Herri maite hori eta zertarako? Zer du guk irudikatzen dugun utopia, Euskal Herriaren utopia horrek, besteak konbentzitzera edo besteenak ez duena, edo pixkate minimo horietara edo horri erreferentzia eginez, ez? Orduan, nahi baduzue, gonbidapen hortxe geroko tertuliarako, eta nire honaino. Eskerrik asko.